Tramitazioan zuzenketak jartzeko epea amaitzen zen egunean. Azken orduan, bi taldeek akordioa itxi dute hezkuntza legearen inguruan. Hizkuntza ereduen atalean ez dagoen adostasunik bien artean azken hilabeteotan, eta naiz eta oraindik ez duten eman akordio horren edukien berri, litekeena da ereduei dagokienez bien arteko itun bat adostu izana. Itun horrek modua emango du hezkuntza legeak tramitazioan aurrera egin baina akordioaren berri eman arte ez da xehetasun gehiagorik jakingo. Euskararen auzia nagusi bada ere, eztabaida eragin du ikastetxeen titulartasunaren aferak baita ere. Gauzak horrela, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen tramitazioan egun garrantzitsua da gaur. Alderdi politikoek zuzenketak aurkezteko izan duten epea amaituko baita. Beraz, zuzenketak aurkeztuta osoko zuzenketak eztabaidatuko dituzte osoko bilkuran, ziur aski hilaren 19koan printzipioz ez dira aurrera aterako, eta zuzenketa partzialak eztabaidatzeko lantaldea jarriko dute martxan. Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unean. Gaurkoan hezkuntza legea hizpide Euskal Herria Bildu izan da agerraldia egin duen lehena. Koalizioko legebiltzarkide Ikoitz Arresek iragarri duenez, 156 zuzenketa aurkeztu dizkiote lege proiektuari. Hala ere, ikusi egin beharko da nola eragingo dion EAJren eta PSren arteko akordioak gobernuaren eta Euskal Herria Bilduren arteko orekari. Legeari dagokionez, Elkarrekin Podemosuk ere jakinarazi du osoko zuzenketa bat eta 54 partzial aurkeztu dituela. Miren Gorrotxategi bozeramailearen esanetan, lege proiektuak ez du errespetatzen hezkuntza ituna. Gaur esan dezakegu, hezkuntza akordioari fidelak izanik, eskuartean dugun lege proiektua hobetuko duten 156 zuzenketa partzial aurkeztuko dizkiola Euskal Herria Bilduk. Lege honek buelta egin behar duela gobernura eta gobernuak berriratzi egin beharko lukeela. Zergatik uste dugu hau, zergatik osoko zuzenketa, guretzat nondik hartu ez dago lege hau. Pentsatzen dut eta gure helburua da 3 alderdi politikoek babestea legea. Eta eskema horretatik ni ez naiz irtengo. Legebiltzarrean egin behar ditugun ahaleginekin. Euskal Eskola Publikoa Zarro taldea proiektuaren aurka agertu izan da behin eta berriz, eta gaurko egun seinalatuan iritzi horretan berretsi da. Eusko Legebiltzarreko atarian goizeko 11etan egin dute protesta eta bertan hilaren 29an mobilizatzeko deia egin dute. Lege proiektu honek publikoa erdigunean jartzen duela dioen arren, guztiz gezurra dela diogu guk. Eskola publikoko eragile guztiak kontran gaude, legenoen kontran gaude. Esaten dugu ez dugula ekarpenik egiten, gauza da, ekarpenak egin ditugula, baina ez dituztela kontuan hartzen. Legea guztiz privatizatzailea izango da. Sistema dual segregatzailea ez du inondik inora ekidingo, baizik eta indartu egingo du, eta gainera euskara ez du erdigunean jarriko inondik inora. Gaizolatu da berriz Aitor Zelaia eta Galder Barbadu gazteen kasuagatik abiarazitako dinamikari amaiera eman dio Ernaik gaur goizean Gasteizen egindako prentsaurrekoan. Azken 4 urteetako ibilbidea baloratu eta euskal gazteria belaunaldi moduan mobilizatzera deitu dute. Harro agertu dira 4 urte hauetan egindako guztiaz eta aitortza berezia egin diote ankerkeriari stop plataformari egin duten lan nekaezinagatik. Aurrerantzean Euskal Herriak aurkitu ditzakeen erronkei aurre egiteko nahikoa gaitasun dutela frogatu nahi dute, baina argi dute horretarako gazteria antolatu baten beharra dagoela. Zehaztu dutenez, finean, geroz eta gehiago izatea inongo zapalkuntzarik gabeko Euskal Herriaren alde borrokatzen diren gazteak. Adarratx elkartea saritu du Eusko Jaurlaritzak zigortuen bizi baldintzak duintzen saiatzeagatik. Gomez Eroseki saria jaso du elkarteak Jaurlaritzak antolatutako lehendabiziko Nelson Mandela egunean. Kartzelan dauden presoei eta haien familiei laguntzeaz arduratzen dira elkarteko kideak. Ia 25 urte daramatzate lanean eta bidea bakarrik hasi bazuten ere Eusko Jaurlaritzarekin sarea osatu dute. Orain saria banatzeko
ekitaldia atzo izan zen, Mandelaren egunaren ospakizunaren barruan, hala ere, sari banaketa eguneko helburuetako bat besterik ez zen, espetxetan lan egiten duten funtzionarioen lana aitortzeko ere baliatu baitzuten saioa. Nerea Melgosa berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburuak eta Iñigo Urkullu lehendakariak adierazpenak egin zituzten eta biek etaren jazarpena jasan zuten espetxetako funtzionarioen lana nabarmendu zuten. Horrez gain, Melgosak langile horiei eskerrak eman zizkien lanagatik eta eusteagatik nahiz eta bizi izandako egoerak egokiak ez izan. Carlos Iturgaizek Euskal Autonomia Erkidegoko PPren buruzagitzan egin duen bigarren etapa amaitu da. Hala aitortu du berak Onda Baskan egindako elkarrizketa batean eta erabaki propio gisa aurkeztu du. Hala ere, Alberto Núñez Feijóo estatuko liderrarekin hitz egitea erabakigarria izan dela onartu du. Hainbat iturriren arabera Feijóok alden zeran gonbidatuko zuen estilo berri bat bilatze asmoa Iturgaizen diskurtsoa aski ezaguna oso lotuta baitago Euskal Herriko aurreko fase politikoarekin, fase armatuarekin alegia nola nahi ere, ordezkapena egiteko ez da aurpegi berri batera joko. Estatuko PPek Javier de Andrés buruzagi arabarrari eman dio lidergoa, Arabako aldun nagusia izan zena 2011 eta 2015 artean eta gaur egun diputatua dena Madrilen mahai gainean zeuden beste aukera batzuk baztertu dira, batez ere Laura Garrido egungo idazkari nagusiaren. Ularra trena deskarrilatuta zegoen eta horrezegatik nire helburua zen ipintza berriro bian, eta bi horretan ikuste dut tokatzen zaiola beste persona bati lokomotoran egotea. Honekin politika arlotik ekonomiara salto, abuztuan galdutako enplegua errekuperatzen ari da lan merkatua Hego Euskal Herrian, orduan 3.000 langabe gehiago zenbatu zituen Espainiako enplegu zerbitzu publikoak, baina iraian 1.791 pertsona gutxiago daude langabezian. Azken urteetan ohikoa bihurtu da abuztuan enplegua galtzea eta iraian berriro sortzea, besteak beste irakaskuntzan aldaketa hilabeteak baitira. Zerbitzuen sektorea izan da langabezia gehien jaitsi den sektorea. Abuztuan baino 1.450 langabe gutxiago baitaude. Beste guztietan ere bera egin du langabeziak. Horrez gain urte hasieratik gutxinaka jaisten ibili da kontratu mugagabeen ehunekoan, baina uztailetik errekuperatzen ari da. Urtarrilean 26 baino gehiago ziren, baina uztailean 21,5% jaitsi zen. Gora egiten hasi da ordutik eta iraian Hego Euskal Herrian sinatutako kontratuen 27,4% mugagabeak izan dira. Langabezia prestazioak jasotzen dituzten eta nere aldaketak egon dira, bera egin baitu inolako langabezia saririk jasotzen ez dutenen ehunekoak. Gainera, gizarte segurantza ere hasi da abuztuan galdutako kotizatzaien kopurua errekuperatzen. Bestaldetik Artezpiko 14 lan erakutsita falta direnak itzultzeko eskatu dute solidarioek. Itoizko urtegiaren kontra aritu zirenek azalpenak eskatu dizkiote Nafarroako gobernuari, izan ere Artozkin galdutako 17 lan falta dira oraindik eta agertu direnak Iruñan eta Agoitzen ikusgai izango dira erne. Artearen eta kulturaren munduari egindako deia oso arrakastatsua izan zen. Eta egun gutxian, Artozkiko eliza museo bizia bihurtu zen, artelan, argazki, liburu eta diskoak bildu zituena. Ordea lerroburuekin bukatzeko bai da aipatu beharreko ez beharrei Xabier Mendiguren berezi hartu, itzultzailea eta idazlea hilda 78 urte zituela. Ikastolen mugimenduan ibili zen, Euskalgintzaren Kontseiluko lehen idazkari nagusia izan zen eta euskaltzain urgazlea. Trinkotze bat ekarri zion, nire ustez, eta trinkotze hori nabarmena da, alorraz batzutan oso garbi ikusten da. Talde txiki asko kartu egin ziren, zeregin asko metatu egin zen, eta horrek indarra eta segurtasuna ematen zuen aurrera jarraitzeko. Hori izan zen eretzako konseilua. Azken batean, gutxi izatetik eta sakaban hartuta egotetik, denok metatzea bat eta denok indarrean aurrera joateko kemena eta adore izatea.
orain arte baino laguntza gehiago, indarmetatzea handiago balortu behar dugula, ze azken batean helburua normalizazioa da, helburua ez da jende talde bat tarteka euskaren alde biltzea leku batzuetan, baizik azkenean da hainbat enpresa eta hainbat denda eta hainbat tokitan euskaldunak euskaldun bezala eroso sentitzea eguneroko bizitzan, eta askotan ematen du hau ez dela oso ondo ulertzen. Ematen du batzuen interesa dela besteei kontrajarria, eta hori nik uste dut argitu eta garbitu egin behar. Astearteko lerroburuak ala iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, EAJak eta PSek akordioa egin dute hezkuntza legearen inguruan. Eunda 46 zuzenketa partzial hauek, gainera, adostasunerako abagune bat erraztu nahi dute. Alde batetik testu txarra da, ez da testu bat. Beste alde batetik ez dauka diagnosi zuzen bat. Euskal Eskola Publikoa Zarro taldea proiektuaren aurka agertu izan da behin eta berriz eta gaurko egun seinalatu honetan iritzi horretan berretsi da. Eusko Legebiltzarreko atarian goizeko 11etan egin dute protesta eta bertan hilaren 29an mobilizatzeko deia egin dute. Goiz honetan zabaldu duten oharraren arabera, udazken honetan Legebiltzarrean eztabaidagai izango den hezkuntza legearen proiektuak ez du emendakinen beharrik eta erretiratua behar du izan ere, haien ustez proiektua privatizatzailea da eta ez du konpondu nahi sistemaren arazo nagusiena, duala izataren ondorioz segregazio sortzaile etengabekoa izatea. Halako iritziari helduta protesta egin du goiz honetan hezkuntza publikoaren aldeko plataformak Eusko Legebiltzarraren aurrean, hori bakarrik ez legearen aurkako mobilizazio berria iragarri du ere, urriaren 29an izango dena Donostian. Bestaldetik, Gasteizko udal gobernuak martxoak 3ko sarraskia oroitzeko zentroaren fundazioan izango dituen ordezkariak iragarri zituen atzo. Maider Etxebarria alkatea eta Beatriz Artolazabal eta Pascual Borja zinegotziak izango dira fundazioaren kide. Era berean, martxoak 3 eta Memoria Gara elkarteek beraien presentzia bermatuta izango dute, beraien bokalak zeintzuk izango diren oraindik zehaztu ez badute ere. Elkarte hauek erakundeekin izango duten lankide zehazten duen hitzarmenaren zain daude eta pasaden otsailetik horren inguruko aurrera pausorik ez dela egon salatu dute. Gasteizko udal gobernuak eratzeke dagoen martxoak 3ko sarraskia oroitzeko zentroaren fundazioan izango dituen ordezkariak iragarri ditu. Maider Etxebarria alkatea izango da fundazioaren patronoetako bat eta Beatriz Artolazabal eta Pascual Borja zinegotziak bokalak izango dira. Oroimenezko zentroaren eraketa eta estatutuak pasaden otsailean onartu ziren. Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia, Gasteizko Udala eta Gasteizko Apezpikutza izango dira fundazioaren parte. Martxoak 3 eta Memoria Gara elkarteen parte hartzea ere bermatuta egongo da. Elkarte hauetako kideek otsailetik estatutuak onartu zirenetik aurrera pausorik eman ez direla salatu dute. Guk uste dugu badela bengoz garaia, nolabait mesfidantza horiek saihesteko, benetan mahai batean esertzeko berdintasunez, nolabait agenda komun bat egiteko, lan hau aurrera eraman ahal izateko. Eusko Jaurlaritzaren Gogora Institutuak osatu behar dituen bitxostenen zain daudela azaldu dute. Ondoren, elkarte eta erakundeen arteko lankidetza eta aholkularitza hitzarmena idatzi ahal izateko. Azken batean guk beti esan dugu, plazoetaz edo denboraz aparte nahiago dugula edukietaz hitz egin, ez? Testu ingurua, gauzak
hilketa hauek zelan gertatu ziren, zein izan zen poliziaren papera, zein izan zen Elizaren sektore ezberdinen papera, horretan zentratu nahi dugu pizkat, ez? Memoria Garazi Martxoak hiru elkarteek bina bokal eta ohorezko lehendakari ordetza izango dituzte eratzeke dagoen fundazioan, biktima eta mugimendu sozialaren presentzia bermatzeko asmoarekin. Bada politika arloko gaiekin jarraiki Espainiar estatura begira, esustikorik ezean gaur Espainiako errege Felipe VIgarrenak Pedro Sánchez PSOE-ren presidente gaiari eskatuko dio gobernu osatzen ahalegintzeko. Alberto Núñez Feijóo PP-koaren inbestidura ahaleginak porrot egin zuen lehengo astean eta estatuburuak hortaz elkarrizketa saia hasi zuen atzo Espainiako gorteetarako azken hauteskundetan ordezkaritza parlamentarioa lortu zuten alderdiekin. Beste hautagai bat proposatu eta ura gobernuko presidente izaten ahalegindu dadin. UPN-eko koalizio kanariarreko EAJ-ko Sumarreko eta Voxeko ordezkariekin batzartu zen atzo eta gaur gauza bera egin du Sánchezekin eta Feijóorekin. Esquerra Republikanak, Junts per Kataluniak, Euskal Herria Bilduk eta Benegak uko egin diote harekin biltzeari. Gauzak horrela Felipe VIgarrenak hartu duen erabakiaren berri ematekoa da Kongresuko presidente Francina Armengol ziurrenik Espainiako gobernuko jarduneko presidentea hautagai proposatzea. Behin hori eginda PSOEk hasi ahal izango ditu ofizialki botoak lortzeko negoziazioak. Hezkuntzarekin euskararen bueltako korapioa aipatu dugu lehensago eta bada besterik gurean hizkuntzarekin lotuta. Kontseiluak eta behatokiak salatu dute Espainiako eta hegoaldeko erakundeak ez direla ari betetzen hizkuntza gutxituen ituneko konpromisoak. Leire Martínez. Euroitunaren aplikazioari buruzko 6. ebaluazio txostena aurkeztu dute Iruñean eta kontseiluak eta behatokiak azpimarratu duenez euskararekiko urraketa haunitz egiten da. Errate baterako, Nafarroan gobernuko lanpostuen 3% soilik dute euskarazko profila. Eta prozedura elektronikoetan 17% soilik egin daiteke euskaraz. Bertzalde, Txibiteren exekutiboak euskara sustatu beharko luke, ofiziala ez den eremuetan, edota unibertsitatean ere euskara bermatu. Europako Kontseilua duela 25 urte sortu zen hizkuntza gutxituen euroituna babesteko eta sustatzeko. Aurtengo agorrian, Espainiako gobernuak 2017-21 epean egindako urratsei buruzko autobalorazioa karrikaratu zuen, justoki 6. Orain, Europako Kontseiluko adituek iritzia emateko tenorea heldu da. Momentuz, Euskalgintzaren Kontseiluak eta hizkuntza eskubideen behatokiak haien irakurketa propioa egin dute. Eta guk horra adierazten direnekiko gure txosten propioa helaraziko diogu Europari. Batez ere, adieraziz, batetik hegoaldeko administrazio ezberdinek ez dituztela euskararekiko Europan hartutako konpromisoak betetzen, eta bestetik, oldarraldi judizialari buruzko ohartarazpen batzuk ere helaraziko ditugu Europara. Euroituna urratzen ari da. Europatik Espainiako estatuari 5. ebaluazioaren ondotik ezarri zitzaizkion bere halako neurriak martxan jarri behar zituen arren ez dira horretan ari. Nafarroako administrazioari dagokionez lanpostuaren 3% soilik dute euskarazko profila eta prozedura elektronikoen 17% soilik egin daitezke euskaraz. Bertzalde, itunaren 3. atalaren arabera, Txibiteren exekutiboak euskara sustatu beharko luke ofiziala ez den eremuetan. Afera da, ez dela hori pasatzen ari.
D-ereduko lerro berriak irekitzea oztopatzen baita, eta oraindik unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea bermatzeke dagoelako. Administrazioari dagokionez, botere judizialaren lege organikoak euroitunaren 9. ere ez du betetzen. Estatuaren administrazioko langileen artean, Nafarroan, 1% soilik daki euskaraz. 11 aurraketa euskararen kalterako. Eta Nafar gobernuari zuzendutako eskaerez aipatu dugu lerroburuetan ere Artezkiko 14 lan erakutsita falta direnak itzultzeko eskatu dute solidarioek. Berreskuratutako artlanen erakusketan izan da 11 telebista adi. Itoizeko urtegiaren defentsan 20 urte bete berri dira. Eta urteurrenarekin bateginik herriaren defentsan sorturiko Artozki Artezki artelanen proiektuaren 24 pieza azaldu dira. Margolanak, paper gainean egindako lanak, eskulturak dira gehien bat. Urtegiaren kontrako lantaldeak hainbat ekimen egin zituen eta horien artean Artezki. Hainbat euskal artistek piezak sortu zituzten espreski borroka horretarako. Hala nola, Zumeta, Gorriti, Anda, Antxon Mendizabal edo Ana Mugeta. Momentuz, pieza horiek ikusgai paratu dituzte hemen geltokin, Iruñako geltokin, eta orain artearen memoriaren eta lurraren defentsan artelan guztiak bueltatzea eskatu dute, gisa horretan museo bat sortzeko intentzioarekin. Itoizko eta Artozkiko herrien defentsa 20. urteurrena bete da urten. Urtegiaren kontrako 2 hamarkadatik gorako borroka luze baten azken mugarrietako bat da Artozki. Herriaren defentsan Artozki Artezki proiektua sortu zen. Herria sorkuntzarako, kulturarako eta arterako gune bihurtzekoa. Artearen eta kulturaren munduari egindako deia oso arrakastatsua izan zen. Eta egun gutxian, Artozkiko eliza museo bizia bihurtu zen, artelan, argazki, liburu eta diskoak bildu zituena. Duela gutxi, modu anonimoan, 31 artelanetatik 14 itzuli dituzte. Jose Luis Zumeta, Jose Ramon Anda, Dora Salazar edota Juan Gorritiren obrak dira bertzeak bertze. Gaurtik aintzin, urriaren 10 arte berreskuratutako obra horiek ikusgai izanen dira Iruñako geltokin, eta urriaren 20tik aintzina Agoizko kulturetxean. Bide batez, artearen, memoriaren eta lurraren defentsan artelan guztiak bueltatzea eskatu dute. Gisa horretan museo bat osa dezaten. Artozki Artezki ez da artelanen aldarrikapenera mugatuko, baizik eta urtegiak suntsitutako ibar eta herriaren memoria gorde asmoa du. Bukatzeko, urriaren 21ean, Agoitzen lurraren defentsa eguna ospatuko dute. Honekin ekonomia arlora salto pentsionak borrokan dihartute eta beraien ohiko aldarriez gain bate egin dute adinekoen zaintzaren inguruan piztutako kezkarekin, hain justu zaintza sistema publiko duina eskatzeko, osasun sistemaren privatizazioa salatzeko eta KPIaren araberako pentsioen igoera aldarrikatzeko mobilizazioak egin zituzten atzo Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñan. Leire Martinez lankidea izan zen atzo hiriburuko protestan. Astelenero bezala, pentsiodunak karrikara heldu ziren atzo. Manifestazioa egin zuten gutxieneko pentsioa eskatzeko. Izan ere, pentsio sistema publiko duinaren alde borrokatzeko asmoa dute Nafarroan 50.000 lagunek baino gehiagok gutxieneko pentsioa ez dutelako. Pentsiodunek Nafarroko gobernuari eta parlamentuko talde guztiei eskatzen diete onar dezatela gutxieneko pentsioa 1.080 eurokoa izatea. Eta horretarako 2024ko Nafarroko aurrekontuko diruarekin osatzea. Astelenero bezala pentsiodunak bildu dira. Pentsio sistema publiko duinaren alde borrokatzera. Aste honetan manifestazioa izan da udaletxetik abiatuta. Nafarroan 50.000 persona baino gehiagok 1.080 eurotik beherako pentsioa dute, eta horietatik 166 emakumeak dira. 1.080koa daukogu bat, hori da pentsio gutxieneko pentsioa, eskatzen duguna mundu guztientzako, ze adibidez Nafarroan 51.000 inguru pensionistek kobratzen dute hori baino horretatik, 1.080tik bera, bai?
baina eta horietako emakumeak 76 suposatzen. Imaginatu zerrakala dagoen pentsioetan ere. Nafarroko gobernuari eta parlamentuko talde guztiei eskatzen diete onar dezaten gutxieneko pensioa 1.080 euroraino osatzea. 2024ko Nafarroko aurrekontuan. Ekimenarekin gutxieneko pensioa eguneratzeko aintzina pausoak eman nahi dituzte. Europako gutun sozialaren irizpidei jarraiki. Eta ekonomia arloko gaiekin jarraikilan gatazketara salto Arabako erresidentzia pribatuetako langileek urria eta abendua bitartean ditutako 8 greba egunetan lehenengoa burutu dute. Gaur jarraipen zabala egon dela ziurtatu dute, ELA eta LAB sindikatuek 70% gutxieneko zerbitzuak ezarri direla salatu badute ere. Langileek lan baldintza duinak bermatuko dituen hitzarmen probintzial propioa aldarrikatzen dute eta erakundeei hitzez aratago joatea eskatu diete. Arabako erresidentzia pribatuetako eta etxebizitza komunitarioetako langileek urria, azaroa eta abendurako deitu dituzten 8 greba egunetan lehenengoa burutu dute. 4 urte daramatzate lan baldintza duinak bermatzen dituen hitzarmen probintzial bat aldarrikatzen. ELA eta LAB sindikatuek jarraipen zabala egon dela ziurtatu dute. Ezarritako gutxieneko zerbitzuak neurriz gainekoak izan direla salatu badute ere. Aurre ikusten dugu partizipazio parte hartze handia izango dugula gaur, naiz eta zerbizio minimoekin oztopo pilo bat jarri digute. Soldata duinak, lankarga murriztea edota lankideen bajen ordezkapena bermatzea eskatzen dute. Gorka Hurtaran Arabako gizarte politiken diputatuak legegintzaldirako ildo orokorrak aurkezterakoan erresidentzietako langileen egoera hobetu daitekela baieztatu zuen eta negoziazio maila berraktibatzera deitu zuen. Sindikatuek hitzez haratago joatea eskatu diote. Guk nahi duguna da langileen lan baldintzak hobetzea, ez ateratzea komunikabideetan hitz politak esanez eta aldarrikatzen gure hitzarmena sinatu behar dela eta beraien langileen lan baldintzak hobetu behar direla eta hori esanez ez da nahikoa. Hori bete behar da paperean, hitzarmen on bat sinatu egin behar da, eta patronalak argi utzi du 2 urte eta erdietan ez duela ezer eman, orduan instituzioak sartu behar dira de lleno. Erresidentzia pribatuetako langileek greba egun berri bat burutuko dute asteazkenean. Urte bukaerara arte 8 greba egun egingo dituzte osotara. Higiezinei helduta berriz etxebizitza hutsen zerga Ipar Euskal Herri osora hedatu dute. Adi. Eta eguneko albistegiarekin bukatu baino lehen kulturarlora salto, urriaren 16-ko 28-ra egingo dute zinemakumeak gara jaialdia Bilbon emakumeek zuzendutako filmei ikusgarritasuna emateko helburuarekin. ¡Mari! ¡Violador! ¡Deja a las tías en paz!
Gasteizen berriz Afrikaldia jaialdiak sekzio ofizialari hasiera emango dio gaur bere bigarren jardunaldian, era berean jaialdiak industria sekzioari ere emango dio hasiera Montermoso kulturgunean Afrikar zinemari buruzko eztabaida batekin ez galdu. Eguneko berriak ala gaurkoan Maitane Urizar gure sarea elkarteko kide izan da gurean, gaur magazineko elkarrizketatu nagusi gisa eta egin diogun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian, adingabeen aurkako abusuak izpide ez galdu. Amabiterdiak pasata dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Maitane Urizar, gure sarea elkarteko kidea. Kaixo Maitane eta ongi etorri. Eskerrik asko zuei. Haur eta gazteen kontrako abusuak gaurkotasun handiko problematika dira eta egoera mahai gainean jartzeko urriaren 7an haur eta gazteen kontrako sexu abusuak lan sareak ehuntzen izeneko jardunaldia antolatu duzue, zuek, gure sarea elkarteak eta Euskal Unibertsitateak elkarlanean. Zer duzu esateko bertatik? Berez, egun berezia da, lehenengo aldiz euskeraz egiten diren gaiarekiko jardunaldiak direlako, ilusio handiarekin hartu dugu jarduera hau, eta, ikusiko dugu. Azken batean, izenburuan ondo esaten den bezala, lan sareak ehuntzen, hori da azken helburua, gaiarekiko sareak sortzen hastea. Izan ere erabaki duzue, gai hori mahai gainean jartzea, ipatu duzu gainera, lehendabiziko aldiz izango direla jardunaldi hauek euskaraz, eta, gure sarea elkartetik emandako datuak oso gordinak dira, tartean, 5 haurretatik batek jasaten dituela sexu abusuak. Bai, gainera oso datu gordina da eta zaila sinesten, baina ulertu behar dugu 5etatik bat biztanleri osoari dagokion datu bat dela. Hau da, zaurgarritasun maila altuagoa izan, datuak areagotzen dira, ez? Kostatzen zaigu 5etatik bat hori onartzea, baina hori onartzen ez badugu ez dugu ulertuko 2 neskatoetatik bat dela desgaitasuna duten biktimetaz ari garenean, eta 3 mutikoetatik bat. Ez hau da, minimo hori onartu behar dugu gaur egungo egoeraren analisi kritiko bat egin ahal izateko. Gainera, arazoa oso larria izan arren, egun ez da lantzen haur eta gazteekin harramana duten langile guztako gradu, master edo barne formakuntzetan. Hori da azkenean arazo nagusia, ez digute irakatsi begiratzen. Guk ez dugu ikusiko ezer, lehenago gaiaz ez badigute hitz egin, ez? Adibidez, nik magisteritza ikasi nuen, haur eta lehen hezkuntza eta denetariko problematikak landu ditugu. Baina gai honetaz ez digute inolaz ere hitz egin. Eta kuriosoa da, 5etatik bat den problematika izan da, beste gai batzu eta hitz egin digute non prevalentzia askoz txikiagoa den. Baina gai hau azkenean hor ikutzen ditu haurtzaroa, sexualitatea eta bereziki familia. Gure gizartean oraindik ere instituzioa den familia kontzeptu hori. Eta zergatik izan daiteke, gai hau ez lantzea? Ez dakit, nire ustez, handi batetan hori da, oso gai gogorra da, oso gai delikatua, gu ere azkenean gatozen lekutik, nazioarte mailan ez izan gaia ikertzen, hemen ere beranduago
bai aurren kontrako tratu txarretaz ari garenean, tratu txar fisikoak, psikologikoak, hemen apurtzu bet beranduago etortzen zen, ez? Azkenean, nazioarte mailan aurren interes gorena lantzen hasi zirenean, aurren kontrako sexu abusuak hemen diktadura batetan bizi ginen. Hau da, inolaz esan hitz egiten sexualitateaz, sexu erasoez, ez da pentsatu ere, eta are gutxiago gehiengoa diren familia barneko sexu erasoez. Hori gero eta gehiago argiago ikusten da nire ustez, ez? Adibidez hemen hasi gara lantzen, hasi da gaia mahai gaineratzen, nire ustez urte batzuetatik ona argi ikusten da hori, ez? Berrietan agertzen dira, eta bar, baina kurioso izaten da, beti familia kanpoko sexu erasoetaz hitz egiten dugula, ez? Horroi hartzun handia izan zuen Salesianoseko kasuak, Basauriko entrenatzaioaren kasuak, Gazteluetako kasua, beti ari gara familia kanpoko sexu eraso horietaz, ez? Eta gainera are gehiago, esango nuke ikusgarritasun hori edo bizibilizazio hori ez dela moduren baten estruktura instituzionaletik etorri. Hau da, Basauriko kasua argitaratu zen, bizirauleak hartu zuelako bideo bat eskegitzeko esango nuke ausardia. Azkenean biktima gisa ari zara esposizio itzel baten aurrean jartzen, non argi dago jende askok laguntza emango dizula, argi dago ezakit hori, baieztapen hori hain zuzena den, baina beste asko etorriko zaizkizu kontran. Eta beste asko kuestionatuko zaituzte, ez? Adibidez, La Manadako kasuan ere ikusi genuen bezala, ze egiten du neska honek ondo pasatzen edo lagunekin ondo pasatzen biktima bada, ez? Osea, guztiz kuestionatua izango zara. Honekin esan nahi dut, hasi dala gai argitaratzen, biziraulek egin duten lan itzelagatik. Ez gizarteak gaia bere egin duelako, edo instituzioak gaia bere egin duelako, eta hori ez litzateke holan izan behar, ez? Azkenean, biktima hauek badaukate estigma itzela, baina haien erasotzailea bat, ez da familiakoa, eta bi, familia kanpokoa denean askotan biktima asko dago. Honek zezan nahi du, ez ala bakarra aterako, ez? Biktimek ere haien artean, nolabait esatearren ekipo egin dezakete. Baina familia barnekoa ari zarenean, hor familiak daukan indarra, sexu eraso biktima batek daukan estigma, kulpa, eta areagotzen da, ez? Genero violentziakin gertatzen zen oso antzera, ez? Gauza bat da, kanpotik etorritako munstroa salatzea, eta beste gauza bat da, onartzea munstroa etxean zegoela, eta are gehiago, adibidez, aitaren figura denean erasotzailea, emazte hoiantzako munstroa berak sartu zuela etxean, ez? Hor agertzen da lotza, agertzen da kulpa, genero violentziakin gertatzen zen oso antzera. Zuna ipatu duzu, ez da? Familietik kanpoko erasoak direnean egia da, joan direla gizarterazten, baina oraindik etxean edo familia artean direnean ez dira ezagunak edo ez ditugu entzuten, baina egon badira. Noski, berez aitaren figura markatzen da erasotzaile nagusi bezala familia barneko sexu erasoetan. Familia barneko sexu erasoak dira gehiengoa. Gehiengo absolutua ez daiteke 180 baten, 185 baten. Hau da, argitaratzen ari diren kasu horiek dira 115 hori. Familia oraindik gurean instituzio bat da, orain gutxi arte familian gertatzen zirenak familian konpondu behar ziren, eta diskurtso hori gizarteak zeukan. Hau da, ez? Azkenean antzekotasun itzela dago genero violentziarekin. Askotan emakume horiek ez ziren kuestionatuak, ez dakit nola esan, horrelako pertsona batekin elkartzeagatik edo baizik salatzeagatik, ez? Hau etzen konpondu ez konpontzeagatik, ez? Esposizioa, eta bar. Baina azkenean hori da ideia, ez? Planteatzea etxeko trapu zikinak, ez direla etxeko trapu zikinak, arazo politikoak dira. Eta ez baditugu guztion artean abordatzen, ez dira inoiz konponduko.
Gainera lehen aipatu dugu, ezta, irakasleak edo aurreekin edo gazteekin dabiltzaten pertsona horiek, ez dekotela askotan, formakuntza hori, eta formakuntza ezinbestekoa da, izan, nola reakzionatu, norengana jo behar duten jakiteko, eta hainbat kontuengatik, ezta? Bai, zalantza gabe, esan nahi dut, bullyinga izan da adibide bat, trata, adibidez kasuak dira beste adibide bat, baditugu protokoloak, baditugu, eta nire galdera da, zenbat trata kasu ditugu Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Bullyinga, eta bai trata, eta bai beste indarkeria mota batzuk oso garrantzitsuak dira, baina prevalentzia edo intzidentzia askoz txikiagoa izan da, babes estruktura itzela ezarri da, baditugu protokolo espezifikoak, baditugu gida espezifikoak, baditugu formakuntza espezifikoak, naiz eta berez aurren kontrako indarkeriaren gehiengoa helduengatik datorren. Berdinen arteko indarkeria, berdinen, nolabait esatearren, ez da nagusia aurrentzako helduengatik datorrena da, ez? Eta hori deigarri egiten da, ez? Hor hasi zen azkenean gure sarea konturatu ginenean, formakuntzetan, barne formakuntzetan, behin karreran ez baduzu lantzen ostean behintzat. Beste herrialde batzuetan formakuntza minimo bat izatea derrigorrezkoa da lan egin ahal izateko, ez? Baina hemen ez da txintik ere esan. Hasi gara, Euskal Herriko Unibertsitateak adibidez badauka, barne formakuntza bat, doakoa, langile, ikasle eta irakasleentzako, baina ez da derrigorrezkoa. Beti azkenean aterako da ikaslearen nahiangatik edo denboragatik ere askotan, ez? Eta ez da hola izan behar. Hau kurrikulumean sartu behar da, landu egin behar da, eta batez ere badagolako, ne ustez, mezu bat oso arriskutsua dena, dala, ea ondo azaltzen nahi zen, nik onartzen dut, detektatzeko problematika zaila dela, hori horrela da. Orokorrean zantzu fisikoak oso gutxitan egoten dira, sarketak berez minimo bat dira, gehien baten ukituak izan dira, baina sarketak egonda ere hauek konkluyenteak izatea zaila izaten da. Bada detektatzeko problematika zaila, horrarte ados. Baina egia da ere, baditugula datu batzuk, Save the Childrenek argitaratutakoak, non esaten diguten biktimak kontatu zuen, ez dira susmoak, kontatu zuen, kasuen 70%an ez zuen laguntzari jaso. Edo eta aur biktimak kontatu duen eskolen 85%ak ez zuen ezer egin. Ez, askotan esaten da, detektatzeko zaila da, gehiengoa susmoak dira, bai eta susmoak ez diranean, eta errebelazio bat dagoenean, zergatik ez da ezer egiten. Eta hori ere aztertu egin izan da, ezakitelako protokolorik dagoen beraien eremu profesionalean, ez dira gehiegi fidatzen jarduketa juridiko instituzionalean, hainbat beldur daude horrez. Eta horren aurrean, nik esaten dut, formakuntzetan askotan ateratzen den kontu bat da, ipuinak eskatzen dira, eta bar, ez, nik baditut ipuin asko, baina nik askotan galdetzen diet, nik ipuina ematen dutzut. Ez duzu prebentzioa egingo, detekzio goiztiarra da. Eta 4 urteko ume batek, jasotzen ari den bortxaketa kontatzen dizunean, eta are gehiago, bortxaketa hori jolas moduan planteatzen dizunean, zera, zu badakizu bortxaketa bat dela, baina umeak ez. Prestatua zaude erreakzio hori kontrolatzeko? Badakizu ze profesionalen gana jo behar duzun errebelazio horren ostean? Badakizu zure eremuan protokolorik dagoen, eta orokorrean erantzuna ezetza da. Hau da, biktimari eskatzen diogu lan bat, guk gure lana egin baino lehenago. Ez, eta asko esaten da, eta benetan kezkatzen hau, hezkuntza sexoafektiboa guztiz beharrezkoa, ipuinen lanketa guztiz beharrezkoa, baina bereziki haurtzaroan, oraindik konnotazio sexuala ulertzen ez dutenean, errebelazioak eman daitezke. Zer egingo dugu errebelazio horiekin? Ez badaukagu babes sistema estrukturatu bat biktima horiek hartatu ahal izateko, ez? Nik beti dinot, lehenengo hasi behar gara profesionalen gandik, nik profesional gisa jakin behar dut zer egin behar dudan,
Horretarako nire protokola oso ondo ezagutu behar dut, eta batez ere, lehen esan duana lansareak eguntzen, ez? Osea, detekzio aurretik sortu behar dudan lansare hori, horrek lana dakar, eta detekzioa baino askoz arinago egin behar da. Gero, behin detekzioa eman da, kasua egoki hartatu ahal izateko. Zare, gehiago, naiz eta ondo hartatu, izan daitezke, egon daitezke hainbat egoera non gure esku ez dauden eta kasua gaizki amaitu. Prestatuak ez bagaude, are gehiago, ez da intentzio kontu bat. Legea badaukagu, protokoloak baditugu, ezagutu behar ditugu, eta nola aplikatu behar diren jakin. Baina lanketa hori ez badugu egiten, gerta laiteke jarduketa abusua bera, baino min gehiago sortzea biktimarengan, ez? Lanketa aipatu duzu, formakuntza ez dagoela derrigorrezkoa, eta ez dakit erakundeengana jo duzuen, formakuntza hori hautazkoa izan beharrean derrigorrezkoa izateko. Instituzioak, erakundek edo gobernuak badakite derrigorrezkoa dela. Hori gainera Lopibi aterazenean aurren babeserako legea titular bat zen, ez? Derrigorrezko bihurtu da formakuntza. Formakuntza derrigorrezkoa zen, ja, lehendik. Orain beste gauza batzuk markatu dira, non, ja, oinarria bageneukan, ekipo espezializatuak, ikuspuntu feminista bermatua egon behar dela ziurtatu behar da, eta bar. Baina egia da, nire ustez formakuntza horiek orokorrean oraindik ez daudela sortuak, are gutxiago euskeraz, eta are gutxiago gure testuinguru konkretura egokituak, ez? Hau da, ez da berdin estatu mailan Extremaduran kasu bat detektatu, edo Euskal Autonomia Erkidegoan, non gure diputazioak ditugu, gure egiteko konkretua dekogu, ez? Eta hori sortu behar da. Eta are gehiago, nire ustez formakuntza horiek beti bermatu behar dute evidentzia zientifikoa. Eta evidentzia zientifikoa bermatzen du unibertsitate publikoak. Orduan, hor badago, bide bat egiteko nire ustez horrela izan behar dena, ez? Ezin dezakegu gauzak errazago itarren edo azkarrago pausu batzuk saltatu, ez? Izan behar da, unibertsitate publikoak sortutako, diseinatutako eta implantatutako formakuntza bat lehenengo profesionalen gandik hasiko dana, eta gero, azkenik joko dugu umeen gana. Hezkuntza sexoafektiboa, nahiz eta gure karreran ez den landu, badira gaur egun barne formakuntzak irakasleek badituzte. Barne formakuntzak derrigorrezkoa izan beharko litzateke, baina behintzat hautazkoak badituzte. Baina gai honekin adibidez, oraindik ez dekogu ez da hori ere. Badago hautazko formakuntza bat, hezkuntza departamentuak ematen duena, UEU hasi da formakuntzak sortzen, baina oraindik hezkuntza departamentuko formakuntza adibidez urtean behin da, eta 40 plaza dira. Eta entzuten duzunan ez, baina oso zaila da eremu profesional guzti bat formatzea. Oso zaila da, urte honetatik ona, hainbat proiekturekin ikusi dugu egin daitekela, ez? Hor daukagu berdinen arteko violentzia kudeatzeko formakuntza derrigorrezkoa izan dana, hor baditugu hainbat adibide, non ikusten den egin daitekela nahia dagoenean, ez? Azken batean, borondate politikoa da ez da. Eta, larun batean, jardunaldiak eskiniko dituzue, gai hau mahai gainean jartzeko, baina horrez gain, guztien artean sexu abusuen oinarria den sekretua haustea ere bada zuen helburutako bat, ez da? Bai, lehenengo pausua nire ustez da gaia mahai gaineratzea, ez? Hau da, gaur egun biktima izan diren hoiei, helduei azaltzea hau guztion arazo bat da, hau normaltasunez hitz egin daiteke, eta normaltasunez abordatu. Beste problematika batzuk bezala. Ez? Baina, zu konturatu, badaudela bizirauleak, non uste zuten hau familia guztitan gertatzen zala, berez ezagutzen dut, biziraule bat, bera biktima izan zen, baina ez bakarrik bera eta bere 3 anaiak ere. Eta batak, etzekien bestea abusatua izan zela. Imaginatu zelako bakardadean eramaten duzun trauma, ez? Genero violentziakin sortu izan dira,
guneak, biktimak elkarri laguntzeko, eta olako ekintzak, hau da, lehenengo ikusgarri egin, lehenengo planteatu arazo politiko bezala, non guztion artean landuko dugun, eta horre ere kentzen duzu estigma hori nire ustez nola baitez, arraroa zarela, nire hau gertatu zait, baina nire zeo zergatik, ni ez nagolako ondo, ez nago guztiz ondo, nire familia zegoen guztiz ondo, ez, hau oso problematika ohikoa dela esan dezakegu, berez, bostetatik bat aukera itzelak dituzu. Eta are gehiago, zenbait eremutan mugitzen bazara, desgaitasuna duten aurrak, bese sisteman sartuta dauden edo justizia sisteman sartuta dauden gazteen artean ere, neskatu eta sari zarenean ia erdira, heltzen dira, ez? Eta are gehiago, Peredak egin zuen ikerketa hori eta berak komentatzen zuen, ez? Nola biktima bati galdetzean ze gertatu zaizun, biktimak ez zuen galdera ulertzen. Ze beti galdetzen zioten zer egin zuen berak. Ez zer egin zioten. Orduan, hortik hasi behar gara, ez? Berez, ez daukagu ez da diagnostiko bat. Daukagu prevalentzia ikerketa bat, orain dela 20 urte, baino gehiago eginda estatu mailan, eta ez dago besterik. Ez dago besterik. Gero, bostetatik bat datu hori atera zen Peredaren ikerketa batetik, eta berez, ikerketaren izenburua nahiko esanguratsua da. Bostetatik bat, galdera ikurrarekin. Ze oraindik ere, datu hori kuestionatzen bada, nola onartu ahal izango dugu, bezala familia desestrukturatutan gertatzen, kolektibo konkretu batzuetan, non kokatzen dugun aurren kontra sexu erasoak egiten dituen hori munstro berde hori bezala, ez? Non badauka kartel bat aurpegian, ez dut duna ni erasotzaia naiz, eta hori ez da horrela, azkenean, lehen komentatu duan bezala, genero violentziakin zeuden mito gehienak betetzen dira gai honekin ere, ez? Osea, Save the Childrenek esaten zuen, familia barneko sexu abusu kasuen 83an azaleko familia harmoniontsuak ziren. Profesionalek ere, oraindik uste dugu, familia txukuna, jatorra, ez? Non familiako kideak oso ondo konpontzen diren, eta bar, horre ezin daiteken hau gertatu. Eta horrela, detekzioa ere, saiesten gaude, berez, babes zerbitzuek detektatzen dituzten kasu gehienak oso larriak dira, familia desestrukturatu horietan, eta bar, ez? Hori mediku forentzek ere esaten dizute, oraindik itxaroten nago kontsulta pribatuetatik bidalitako kasuak hartatzea, edo eskola pribatuetatik bidalitako kasuak, oraindik ere ez dituztenak jaso. Horregatik azken batean, gai hau hainbat ikuspuntu ezberdinetatik lantzea ezinbestekoa da, eta gainera jardunaldi hauek ez dira ikastaro bat izango, ez da? Baizik eta gaian sakontzeko eta gaian lantzeko jardunaldi batzuk, baizik. Bai, azkenean planteatzen genuen jardunaldia lehenengo batez sentsibilizazio hasiera batekin, ez? Gaiak dituen datuak plazaratuz, eta bar, eta gero jarduketa landu nahi genuen. Baina beti ere kontutan hartuz ez dela ikastaro bat, ez da formakuntza bat. Guk hastapena egingo dugu, lehen gaian kokatu, jarduketarako oinarrizko ezagutzak izan, baina beti ere kontutan hartuz jardunaldi bat dela, ez da ikastaro bat. Hau da, zara hortik aterako jakinda ni gizarte langile gisa zehatz-mehatz ere egin behar dut, edo bai eskaini nahi ditugu oinarri batzuk, bai erreferentzia batzuk, non gehiago sakundu daitekeen, eta batez ere eremu profesional desberdinetako pertsonak ekarriz, ez? Uste dut guztiok oso argi daukagula, edo guztiak ezertzen garela mahai batetan, edo gai hau inoz ez dela berez mugituko. Hori asko gertatzen da, ez? Guk aurkezpenetan beti daukagu diaposite bat, non kotxe bat, elefante bat sartzen den ferreteria batera, ez? Eta uste dugu ondokoak dena apurtuko duela eta dena hankaz gora jarriko duela. Baina hori da lehenengo gauza onartu behar duguna. Eske ondokoarekin eseri behar zara lan egitera. Eta ez gara etorri lagunak egitera, azkenean. Zuk badituzu ere profesional batzuk, haiekin koordinatu behar zara, eta ez aukera bat. Bai, ala bai. Zinez,
aurren interes gorena beten nahi badugu, ez? Askotan ahoa betetzen zaigu aurren interes gorena, aurren ongizatea eta gar, baina gero ukatzen dugu ondokoarekin ezeri bar garela. Edo horrela egiten dugu, edo ez dugu interes gorena batez ere beteko, ez? Nik askotan esaten diet, zuk gerta daiteke zure protokoloa ondo betetzea eta aurreaz babestea. Hauek oso kasu konplexuak dira. Non sartzen diren hainbat faktore, zure eskuetan ez daudenak, hor faktore izugarri garrantzitsua da, ere, genero estereotipo itzelak daudela gaur egun ere, ezagutza falta itzela dago, beti ere, nik hori askotan ikusi dut, genero biolentziarekin erratzen gara, eta igual planteatzen dizkidate formakuntzetan genero biolentziarako sortuak dauden errekurtsoak, epaitegi bereizi bat dago, genero biolentziarako. Kasu hauek ez dira genero biolentziako epaitegi batetan ebatziko. Osea, La Manadako kasuan bortxaketa batetan jolgorioa ikusten zuen epaile horrek epaituko ditu kasu hauek. Ez? Orduan, grabaketa bat izan da. Eta biktima heldu bat, non badaukan diskurtso garatu bat, non badaukan oso errelato nolabait esatearren landua, naiz eta trauma egon, naiz eta ez da 6 urteko hor bat. Ez du bere erasotzailea maite. Ez da eraso horren, ez dut esango erantzule sentitzen, ze guztiak sentitzen dira erantzule. Baina hemen ari zara problematika batetaz hitz egiten non erasotzaileak lortuko duen aurrak bera ikusi nahi izatea. Hori kaleko erasotzaileekin ez da gertatzen. Orduan kulpa are handiagoa da. Ez, gainera, esan dugun tabu horren aurrean, biktimak daukan diskurtso bakarra erasotzailearena da. Emakume helduekin, emakume helduak badakite edo badakigu nolabait gure arropak ez duela eraso bat ekartzen. Edo gauean kalean egoteagatik ez dugu eraso bat merezi. Edo, baina kasu hauetan, non erasotzaileak esaten dien, zu bilatu zenidan, zu etortzen zinan. Edo nik erasoak egiten ditun goxokien truk, eta zu etortzen zinen. Goxoki gehiagoren bila, ez? Edo orgasmo bat izan zenuen. Azkenean, asko nahazten dira plazerra eta erantzun fisiologiko arrunt bat. Hau da, zuk genitalak igusten dituzunean, zure gorputzak erantzun fisiologiko bat egiten du. Baina, karo, zure erasotzaileak azaltzen badizu hori plazerra dela, ondo pasatu duzula, eta hezkuntza sexoafektibo faltan ez daukazu beste diskurtzorik, hori da zuk eramaten duzun diskurtsoa. Izan ere, gizarte kontziente izatearen ondoetako bat izan daiteke, 10 kasuetatik bakarrik bat detektatzen dela, eta horregatik ezinbestekoa da gai ardigunean jartzea eta sentsibilizazio hori egitea. Maitane, denbora barik gelditu gara, eskerrik asko gurean izategatik, Maitane Urizar, eta goratzearren, urriaren 7an, haur eta gazteen kontrako sexu abusuak lan sareak ehuntzen izeneko jardunaldia izango dela, eskerrik asko gurekin izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.